Finalistak. Ostalaritza kontzeptu onena. Bere lanbideaz arro dagoen Aingeru Etxebarria sukaldariak estatu zein nazioarte mailan eskaera handia duen sukaldaritza eskola ospetsua zuzentzen du. Garaiko produktu eta egosketa zehatzekin lan eginez. Álvaro Garridoren apustua merkatuko tokiko sukaldaritza egiteko sasoikoa eta zaporeskoa. Etorkizuna iraganarekin lotzea da bere arrakastaren gakoa. 1800 urteko eraikin batean kokatua, 2012tik Michelin izar bat du. 50 urte baino gehiago eta 3 belaunaldi barraren atzean kalitate handiko apustuarekin. Pintxoen eskaintza, sekulako erdaindegi eta xanpainak eta euren txingarlabeak bilbotarren gogokoena izatea egiten du. Bilbao nire aukera.